Lehentasun hori pazifikoa dela. Gau, pazifikoan lehentasun hori pintzeko arrazoietako bat dudari gara ekonomikoa da, ikus dezakezuen bezala, pazifikoan gaur egun mugitzen den ekonomia ez daukat parekorik beste inungo esparrotan. Ohartzen baren batzarete baita ere ekonomia hori da oso desorekatua. Oda, alde batetik, Asiatik, Amerikarantz dagoen trafiko komertziala eta Estatuetako Ameriketatik Asiarantz dagoen trafiko komertziala ez da inundik ere berdintxua. Hor dago, esatu baterako, Estatu Batuen defizit komertzial erraldo ikaragarri horren benetako giltza eta horrek ondori estatzen duen guztia esatu baterako, Estatu Batuen kanpo zorrean partea hundi bat, Txinaren eskuetan egon beharra, segun duten. Baina, hau, onela da, eta gu munduaren ez dut esango ipordian, baina, bueno, ipordetik gertu bizilega. Ez dira Afrika, baina munduko hiru potentzia ekonomiko nagusiak Pazifikoan daude, eta gu ez daude Pazifikoan inundik ere. Eta honek, ondorioak izango ditu, etengabe. Zer ezagun, bideotatik. Pazifikoa eszenategi berezia da. Berezia da, izan nahi dut, munduko itxasorik ondina da, bakizue, gutxi gora era, beste ozean guztiak batuta aina ur dalka Pazifikoak, baina egitura aldetik, dauka egitura problematiko bat, eta zeren eta bere onditasun guztian, kasi itxaso itxi bat da. Ez da Mediterraneoa, bakizue, itxaso itxien paradigma dela, bitxulo ez dut, ez ditu, punta batean eta bestean, kanal natural bat batean eta ez naturala bestean, baina Pazifikoan hori baino behiago dago, baina hartzen behar mazadete Pazifikoak dauzka pasaleku bakan batzuk, eta hori kontrolak ematen du itxaso guzti horrein kontrolak. Eta beraz, une honetan, mundu mailan, Pazifikoaren kontrolaren gatazka isil, baina gogor bat dago. Karo, ez da gatazka militar bat. Horren goz, eta ez dago izateko itxura. Baina Pazifikoaren itxuraren azpitik zer dagoen begiratzea garantzitsua da. Itxura azalekoa da kooperaziozko gune batena. Eta kooperaziozko gune horren erakunde edo organismo paradigmatikoa APEC da. APEC-en elkartzen dira Pazifikoaren bi ertzetako herrialdeia guztiak. Kontuz, egitzen zaun kontu APEC sortzen du Estatu Batuek 1980-an Soviet Batasuna desegitearekin batera batez ere interes estrategiko garrantzitsu batekin eta da Pazifikoko esparroa, ordurako ia Estatu Batuen txarrean eta sunezkoa dena, ez darin geratu Japoniaren esku. Une hartan, Estatu Batuen kezka eta ardura nagusia Japonia zen Pazifikoan. Zergatik, Japonia zelako bigarren potentzia ekonomikoa, dudari gabe, etzen potentzia militar bat, baina Japonia gogoratuko duzuen, espantzio ikaragarri batean zegoen, burbuila ikaragarri batean, eta burbuila hura xe lertzeak hain zuzen ere eraman du gero Japonia gaur egun dagoen egoera nahiko negarkarri horretara potentzia bat izaten jarraitzen du, baina hasteko, ia galdu du bigarren postua munduko ekonomian maila eta ez da Pazifikoko esparruan agente nagusia. Pazifikoko esparruan agente nagusia Estatu Batuen aurrean edo aurka Txina bihurtura. Beraz, Txina, hasiera batean, APEC-en etzegoena, gero APEC-en sartu zen, 1980-an edo hor nonbait, eta adez geroztik iatenak daude, baita ere Latinoamerikakoak, Peru, Txile eta Kolumbia eta hor daude, teorian, elkarlanerako prest, eta da, kizuten nola egiten duten argazki zera bat, hola jantzi nazional bitxi horiekin, denako la eskua mutuz, eta zeran, baina itxura paketxu eta zera horren azpian dago gora berak ekonomiko latz bat. TTIP zitze egiten danean, hein handi batean beti garri eduki dut Pazifikoko eredu hori unea atlantikora azken finean ekartzeko saio baten aurrean gaudela.
Beraz, apekein gertatzen direnak zaintzea oso garrantzitsua da, segurazki biharko egunean gure eguneroko kontuak izan daitezkeelako. Hau da, munduaren lehentasunak galdu izanaren ondorioetako bat. Hau da, guri ematen zaigun pelikula lehen beste nunbait proiektatua izan da. Eta, dudare gabe, noski Pazifiko aldeak, eta batez ere Asiako aldeak, gaur egun, ematen ari diren eredu ekonomikoak, ematen ari diren garapen zerak, ematen ari diren lan harremanak eta zerak, esan beharko da, egin batean izan daitezkela, gure etorkizunekoak. Alderantziz ez. Hala, orain arte pentsatu izan dugu, Europan guk iraganean, orain arte eduki duguna pasatuko zela beste realitate batzutara, ba orain pasatze prozesu hori izatekotan, kontuz izan daiteke handik honeakoa. Honek, garamatza, ja, ekonomia pixka bat aldera terutzi, eta politika eta militar gitzara zeratuz egoera aski berezi batera. Estatu batuek, dakizuenez, historikoki, isolamenduko politika bat edo eduki zuten bi mundu gerrak arte, bigarren mundu gerraz geroztik, superpotentzia paper bat eduki zuten Estatu Sobietar Batasunarekin partekatuta, eta 1989 az geroztik, berdingo arresi erori ondoren, Estatu Batuak geratzen dira munduko superpotentzia hegemoniko bakar bezala. Egoera hau funtzioan ez da aldatu, baina egoera honi mugak ikusi zaizkio dudarik gabe. Eta egoera honen mugak dira ez berriro gerra hotz batera edo beste superpotentzia emergente baten agarpenera goazela, baizik eta beste erabateko harreman asimetriko, potentzien arteko harreman asimetriko baten aurrean aurkitzen direla estatuakoak, potentzia munduko potentzia ekonomiko nagusia dira, diplomatikoa ere bai, eta militarkintzan ere bai. Orain, alor horietako bakoitzean, dauka, nolabait, aurkari edo lehiakide bat. Ekonomiaren maila, zifra brutuetan, Txina nolabait esateko harrapatu egin du, ikusi egin beharko da, ze ondorio dituen, orain, Txina harrapatzen ari den krisi horrek. Militarki, Sobiet Batasuna zenak eta orain Errusia denak, mantentzen du, ahalmen militar Estatu Batuen paretsukoa kasi, esan behar da hor gainera beste gauza bat gertatzen ari dela, eta garbi dago Putinen garaietatik, Errusia ari dela paper espezializatu bat hartu nahiean munduko arma saltzaile nagusi bezala. Eta beraz bihurtzen ari dela bere hardware militarra, bere merkatu nagusi bezala lehen gaiekin batera, eta petrolioarekin eta zenbait mineralekin batera. Hau da, bihurtu nahi duela, militar gintzan espezializatutako ekonomia industrial bat. Eta gero, betiko biztortegia, ekialde altain edo Asia ego mendebaldeko zonalde hori, Estatu Batuen burua uste izan dena, luze hitz egin liteke horretaz, baina behar bada gerorako txiko dugu. Txina aipatu den denetara dira, eta Txinari begiratuz, bueno, Txina ondia da, Estatu Batuak berak baino eladura gehiagoko herrialdea da, baina Txinak berezitasun asko ditu, baina horietako bat dudari gabe bere populazioari dagokionean da. Txina bada jaie teizon deitzen den banalderro edo hartatz bat, eta iparraldean zeratik, grafiko honetan oso garbi ikusten da populazioa erabat ekialdeko partean zeratuta daudela, eta oso bereziki kostaldeko zenbait lekutan. Egin behar da kontu, Txinako azkunde ikaragarri horrek populazio desoreka hau oraindik areagotu egin duela. Azkeneko hamarkadetan eman dela izugarrizko jende mudantza edo lekualdatze bat edo barne migrazio bat barneko lurralde kasarietatik kostako industri guneetara. Eta hori gertatu dela
baldin eta naiz eta ez dagoen barne movimentorako askatasunik. Akizu etxinan, baimen bat behar da, gauza legalki egiteko joko bat behar dezu, zure jaioterritik, xatu anterako Xangaira, edo Gonzura, edo Pekinea migratzeko. Gertatzen dena da, praktikan, baimen hori gabe, egin dutela migratzioa milioika txinatarrek. Horrek ondorio sozialitarria ditu, zeren eta, en principio, harrerako lekuetan, jende horrek ez dauka eskubiderik. Ez dauka seme alabak eskolara eramateko eskubiderik ere. Eta kasu askotan ez da osasun gintza publikora joateko eskubiderik ere. Orain dago hori konpondu nahieko prozesua, baina errealitatea da hori, da. Ez bakarrik jadanik estatistikek edo zifra ofizialek ematen duten desoreka dagoela, baizik eta desoreka hori bilerkatua dela errealitatean. Eta ekonomikoki begiratzen bali bat dugu horri, hemen uste dut, bai, ikusten dira, mapa honek erakusten du nola edo da, nun sortzen den Txinako barne produktu gordina. Ikusten bali bat zertu dari gabe, sortzen da, populazio gehien dagoen eskualdetan, baina gaineraz oso nabarmenki, kostaldeko lekuetan dago hori oso konzentratuta eta beraz desoreka alor ekonomikoan eta baita ere esan behar da bizi mailan zeren eta azken finean industrializazioarekin notuta dagoen prozesu bat da klase ertain bat edo hori ongizate maila bat duen klase bat agertu izana hori kostaldeko prozesu bat da erabat barnealdean apenas bizirena eta dudari gabe barne tirabira ikaragarriak sort ditzakena eta sortzen dituena jada gaur egun ere. Gara, guzti horrek, erabaten gaitu, alde batetik, Txinaren lehenengo arazoa, edo behintzat arazo sozialetan izango ditzatekena, da, une honetan, kutsadura ere da. Prozesu industrial erraldoi eta neurri gabe horrek, sortu ditu izugarrizko kalte bioklimatikoak eta jendearen bizimoduan ikusi besterik ez dago, Txinan ja bihurtuta dago munduko karbono dioxido isurre nagusia eta hori gutxitzeko traza gutxi dauka, zeren eta behiko zeran laukian ikusten bali moduzuen benetan hasi dena energiaren erailpenean izan erregai fosilak izan dira erregai fosiloietan petrolioa barne, baina izan behar da, eta asko bertan ekoitzitako ikatza eta dakigunez noski ikatza karbono dioxido eta beste degutegi gaz askoren sortzaile nagusia da. Eta beraz, hori hor problema bat dago ikaragarria, bai Txinarentzat beretzat, eta bai mundu osoarentzat. Beraz, egon goreinake, hori zama haundiak dituen azkunde erraldoi baten aurrean. Zama, izango diatik alde batetik sozialak, barne estabilitateari eta horrekari dagozkionak, eta beste alde batetik, izugarrizko problema ekonomiko medioambientalak sortzen dituen azkunde eredu baten aurrean. Guzti hori erantzi hartzaio azken aldian Txinako ekonomia, dakizuenez, kanporantzako, esportaziorako produktuak sortzean espezialduna, da munduko faktoria bihurtuta egonda hamarkada hauetan, horren eskaria beherantza joan da, beste alde batetik, esan daiteke, hori bera egiteko kapaz diren, Asiako beste hainbat herri alde sortu direla, demagun Indonesia, egun gintzaren kasuan Bangladesh, esate baterako, eta hor duan, Txinak bere azkunde ereduan izugarrizko problema ditu. Erantz diezaigun horri, burbuia inmobiliario ikaragarri bat ere sortu duela, eta orduan bere etorkizun ekonomiko hurbila aski problematikoa dela mundu guztiak aritzen ematen du. Arazoa da, ea sistema politikoa, sistema politiko autoritario diktatoriala, nola betxizateko, baduen kapazitaterik
kapitalismo hori, zeren eta inork ez dugu zaratzen ipetik hori kapitalismo bat dela, bueno, ba ez dakit kapitalismo liberal ordenu gabea, baina hobeto kudeatzeko. Kontuz, ez dago pentsatu beharrik, kapitalismo diktatorialak okerrago funtzionatzen dula kapitalismo liberal parlamentarioa baino, eh? Eta hori praktikak erakutsiko. No? Eta oso txarra izango litzateke, hemen errosturtera, ikusi alizatea, Txinak krisi horri, hobeto aurre, hori ere, hobeto aurre egin diola, guk geureari baino. Zeren eta orduan asko tentazioekeko lukete, hango eredu politikoa ere kopiatzeko. Lehen nik ez bazuten kezka hori. Bueno, edo nola ere Txinak, ezken aldi honetan, bueno, hartu du bide bat, ez dakit nik izan bat eraino zeratu daiteken, egiaztatu daiteken, edo zer. Bide hori da, mundu mailako azpiegitura erraldoien proposamenaren bidea. Noski horrek zer ikusia dauka bere ekoizpen ekonomikoarekin, hori bideratzeko bideak sortu nahi ditu, baina baita ere, esan behar da, horrek zer ikusi oso zuzena dauka, Pazifikoaren kontrola deituko genukeen arekin. Pazifikoa, esan dugu, oso